Ongi etorri guztioi, ondoan doten gaude, dote ben, Durangaldeko telebista. Bueno, gaur estudiotan normalean askotan gustatzen zaigu kanpotik ibiltzea eta erreportaiak egitea. Gaur ordea hemen estudiotan gelditu izan gara, gonbidatu batekin. Eta gaur estreinatuko du gainera estudio hau politikari batek, alkatesa batek, hain zuzen ere, lehenengo, amendik igarotzen den, lehenengo alkatesa izango da. Idoia Buruaga dugu, Elorrizoko alkatesa hain zuzen ere. Idoia, ongi etorri. Arratsaldeon, alain eskerrik asko gonbidapenagatik, Zuri, etortzearren, lehenengo alkatesa hemen dagoena. Gobiatzen dugu guztiak, Onda etortzeko, eta nahi izatu dugulako gehien bat herriko nobedadeak, eta pizkatu bat zuekin solasaldian ibiltzea, eta herriko, kasu honetan Elorrizoko nobedadeak jakiteko. Ze oso interesgarria izan zen, gero hitz egingo dugu horretaz, oso interesgarria izan zen pasadan, orain dela zenbait egun, Idoiagaz aukera izan genuen komunikabideko kazetariok beragaz egoteko, eta, bueno, bertako herriko albiste eta proiektuetaz hitz egiteko, bez? Ze, ja, urte bat, ez? Gelditzen da, bueno, ia, pizkatu bat gehiago. Bai, urte eta gutxi geratzen da, ja. Ja, urte bat, ja, lehen hitzaldi honi agur esateko, 3 urte etorriko dira, Idoia alkatesa moduan, eta hori izango zen lehenengo galdera. Zure balorazioa, zer moduz 3 urte hauetan? Legegintzaldiko balorazioa nik egia esan positiboa egiten dut, ez da? Askotan pentsau izan dut. Ze ez da errez, azkenean udaletzen sartzen zarenean, eguneko dinamika sartzen zarenean, nola baita hor sartzen zara eta bestelako perspektiba galtzeko arriskua daukazu. Askotan gustatzen eta hausnarketa hori egitea zelan gabiltzan, eguneroko dinamikan sartuta, baina hortik haratago be ikuste gura duzu ez galtzeko perspektiba hori. Egia esan, balorazioa orokorrean oso da, akatzak egin ahal izan ditugu, ez dut ezetzik esango, nik uste dut benetan zintzoki akatz horietatik ikasi izan dugula, eta orokorrean oso ona. Azkenien ikusten ginen esan, premiazkoa zela gobernu plan bat, udaletzen bakizu nik 4 urtetan oposizioan egon nintzen, zinegotzi moduan egon nintzen lanean, eta gero alkatetza hartu ginen, eta ikusten esan, falta zela nolabait gobernu plan bat hildo nagusia markatuko duen, eta etorkizuneko olorri horretara pauso batzuk eta plangintza batez lan egitea. Ez da orduan egin ez esan, gobernu plan bat osotu, langile, eragile eta herritarrekin, elkarteekin, hor amestutako elorri hori horren zirriborro bat irudikatu gure izan ginen, eta hor ja horren barrean jendeak egindako ekarpenekin gobernu plan hori egin ginen. Eta azkenean, gobernu plan horregaz ibili gara, azkenengo 2 urte eta erdi 3 urte izan behar dira lanean, ez da? Azkenean beti gobernu plan hori gauza dinamikoa da, gauza bizi bada, herrian bestelako behar batzui be aurre eman barriakola edo irten bide eman barriakelako, baina egia esan uste dut plangintza horrek oso ondo etorriakula eta taldekide bikainako da, zoragarriak benetan, pasada da, gozaba da euregaz lan egitea, eta udaletzeko lankidea bai egia esan oso ondo. Azkenean ikusten dut talde politza egin dugula eta ni behintzat balorazio oso positiboa. Gainera komentatu zenuen aurreneko bileran, bakoitza bere esparruan, zuen taldea esan nahi dut, buru belarri dagoela, ez? Bakoitzak bere esparruan, gero aipatuko dugu batzuk, ez? Baina, zinegotzi bakoitzak bere bete beharrak ditu eta proiektuak ditu, ze proiektu asko dituzu, Asko. Nik ez dakit denbora emango duzuen edo ekiko duzuen dena bukatzeko legegintzaldi honetan, baina... Nik baietz espero dut, Bai, kornau. Egia esan hasiatik argi geneukan. Ez da izan behar alkatearen figura, alkateak lan guztiak eta arlo guztiak eta behar zituen. Ez da azkenean 6 zinegotzi gara gobernu taldean gaudenak, eta zinegotzi bakoitza bere arluak hartu asan, da bere arluagaz buru belarri dau, eta herritarrekin hitzordua be, orokorrean bakoitzak bere dagokion arloaren inguruan, dagokion zinegotziarekin eukiten dauz hitzorduak. Da hori be, udaleko dinamikarako eta egunerorako lanerako be oso onuragarria da. Ez da azkenean figura batek edo pertsona batek ezin dauz esparru guztiak behar den beste landu horretik daukaguz
zinegotzi talde bat, zinegotzi talde bakoitza bere amenetan buru belarri, lan itzela egiten da horretik lehen zaut, taldekide bikaina diezela, bai pertsona bai langile moduan, eta bakoitzako ere esparrua darama, tematuta dau, eta ekin da, nik uste dut, danaz badabintzat, zati handi bat, atarako dagula. Eta zelan eraman duzu zure eguneroko lana, eguneroko bizitzarekin, eta bete beharrak, etxekoak, familiakoak? Ez da saldia, ez da erraza izan. Ez da erraza izan, azkenean hor egokitu inbar esan dugu, puzleko pieza guztiak, ez da azkenean alaba bidauzkat, senarra etxean, familia, da neuri ama moduan gustatza, eta gumiegaz alabegaz egotea, eta alabekin etxeko lanak egitea, da denbora pasatzea beraiekin. Eta alkatetzako lana da, oso gustora eta ilusioz egiten duan lana da, onartu behar dut, oso pozik nahuela eta ilusio handiaz, ez da, honetan sinisten dodalako, baina hori lan handia da, ordu asko dira, urteko egun guztiak dira, eta orduen, saiatzen naiz, saiatu izan zena, oreka hori topatu nahian, uste dut, bagoazela pixkanak atopatzen, baina egia esan ez da erraza olako postu baten, gauza biak... Aurkitu duzu oreka hori? Hor, guztiz ez, nire guztoko oreka ez dut topatu oraindik, baina egia da, hasi ginenetik ona, nolabait orekatzen badoala, oraindik ez da nire gustatuko jatan oreka maila hori, baina, pixkanaka bagoaz orekatxo bat hartzen. Bai, basoaz. Bueno, amaieran ez, sikiera ez, amaieran ez. Galdetu nizun ere bileran, nik galdetu nizun urrengo legintzaldiari begira, Idoia buruagak zer egingo dau, badaki, zer egingo dauen. Esan otzun. Erantzun zen nidan, baina orain ez dira ere... Esan otzun. Nik ustot, hoi momentuan egia esan hori ez da keskatzen doztan kontuat, ez nazela ibili horretan pentsatzen, esan otzun azkenean erronkaz beteriko urtia daukagu, eta momentu honetan nire burua dau, erronka guzti horrek bideratzen eta ateratzen. Horren dibe urte eta piku daukabat horren inguruan pentsatzeko, baina egia esan ez da pentsatzea gure doan gauza bat. Momentu inguruan da erronkak aurrera atera, bideratu eta helduko dago horretarako be momentua. Bueno, helduko da, hemendik, epe laburrera helduko da, baina nahi genuen lehenengotaz egitea loko balorazio bat, lehen gintzaldenen balorazioa, gauza asko egiteko dituzue oraindik, horretan lanean eta gero hitz egingo dugu, ez dakituko urteko proiekturik handiena izango da, nala ez buskantzekoa, baina hitz egingo dugu. Lehenik eta behin, ondo baderituzu, Idoia, proiektu batzuetaz hitz egingo dugu. Hor, Elorrioko herriak ez dakit laster edo no ikusiko dagoen, pero aldapa bitia jauregia hitz egingo dugu lehenik eta behin. Horri aldaketa bat eman nahi diozu, ez da? Erabilera aldetik. Hori da, hor daukagun jauregi bat, Elorzo dakizu, Elorzo azkenean ondare handia dauka, patrimonio aldetik oso aberatsa da, herri ikusgarria da, danak animatzen doaz Elorrio ezagutza etortzeko, segia esan nik beti zeto dela, la gran desconocida. Bai, pentsetu duzu, zerbaitik. Jente asko, inguruko jente asko ez dauna ezagutzen etortzen danien, danak berdina esaten dabe, ze politza dan eta ez nahi izen ez naban ezagutzen. Azkenean Elorrio izendarri bat, espreski horretara edo bertara zehozetan joan barzinena ez da herri bat de paso egon dana edo orduan jente asko ez dago ezagutzen da, horretik beti gustatzea eta esatea jendiei animatu izela Elorrizura, zer benetan herri politza da eta herri ikusgarria da. Altxorra daukagu da bertakoak be askotan ez dakigu baloratzen zer daukagu. Liatu nazela. Edik galetu dizut, arraroa bitzen du jateari zuki pentsatzea, benetan lan deskonozida. Kanpotik datorren jente gehienak, harritu iten da jente gehiena ze politza dan jaki, esabarako ezagutzen. Baina dinezu ondari aldetik eta historia aldetik. Ez, Elorrio bera, herria bera, jente gehiena etortzen nien kanpotik, ez baldin badai sekula etorri, ez naban ezagutzen da ze politza dan, ez naban ezagutzen da, askok eta askok berdin esaten dozkue, askok, benetan, ni bai ustot ondino bagabiltzala ez da, ezagutarazten Elorrizua, baina ondinoko lan handia daukagula horretan. Dinezu turismo aldetik eta? Bai, turismo aldetik bagabiltza lanean. Baina, urte batzuk dara matzazu ere, ez? Turismo mailan eta... Bai, bagabiltza eta gila esan, onera egin da urterik urte turismo kopurua gora egiten du, nabaritzen da,
urtietan egindako lan hori igartzen dela, baina ondinoko bestok, badaukagula turista gehiago joan dira. Bai, ez ziotu da soinen zailan datuak, baina turismo bulegotik aipatuta urtero eureko dauketa estatistikak eta nik ez dakit asko pura buruz, baina bai urterik urte turistako purua gora egiten du. Bai, eta bueno, altzor guztien artean daukagu aldapebeitia. Udaleko jauregi hori, jauregi handia, bere egunean udaletzea sana, gero herriko ambulategia izan sana, eta urte luzez itzita egon dana, eta azkenen egoera kaskarran eta txarrean dagoena, ezta. Pasan legegintzaldi amaieran eta honen hasieran, teilatua konpondu eta estruktura egonkortu zen. Orain daukagu erekin bat utzi dagoena eta barrutik ez oso ondo. Orduan, gure duguna da horri erabilera bat ematea, baina ez duguna geu bakarrik definitzea zetarako erabili. Gure duguna da, esan bestelako gauza guztiak egiten dugu moduan, ezta? Balkarteekin, eragileekin, langileekin, eragile eta adin guztietako herritarrekin danon artean goazen definitzera ze behar ikusten dugun, da zertarako gure dugun erabiltzea aldapebeitia jauregi, ezta? Konstientena, urte bakar batean ezin dela eraikin guzti hori erabilera bat emon, eraikina oso handia dalako. Baina bintzaia, dagoen artean erabakitzen badugu zetan erabili, horria plangintza baten barruan sartu dezakezu da pixkanaka egokitzen jun eta erabilera desberdinak emoteko. Nik uste dut oso handia dela eta erabilera anitzen monaldiakola. Eta ordu noen gabiz, enpresa desberdinekin hartu emunetan, segura duguna da, oial zuri bat, ez duguna inor baldintzatu, ezetara guk baduzkagu gure ideia posibleak, ez da zenak esango, esan dut, ez dut inor baldintzatia gura, da gure duguna da, oial zuri bat itzi, da bakoitzak, esan dezala, zetara bideratuko aban, ez da, elkarte guztiak. Bakoitza dinezu, bai elkarteak, herritarrak. Langileak, herritarrak, gaiz lantzen gustatuko litzen dutela. Prozesu zabal bat. Hori da, prozesu zabal bat, ate ireki batzuk egin, jendeak eraikinak ezagutu esan, ez da azkenean, esateko zetara erabili behar dozun edo proposamen bat egiteko espazioa bera ezagutu behar da. Orden gure duguna da, ate ireki batzuk egin, jendeak eraikina bera ezagutu desan, eta gero bere iritzia emon desan, zetara erabili daitekeen. Eta hori, adin tarte guztiak, txikienetatik hasita, nagusienetara, gazteak, esparru guztietan, jakiteko jendeak, zer ikuspuntu daukan, edo zer gure dauen, eta hor, jasotzen dugun guzti horrekin, barne mailan landu, eta definitzen joan, ez da, horren erabilera. Nahi duzu definitu hori? Gure dugu urte hasieran, hile honetan datorren hilean bueltan segun hilea datorren hilean bueltan izango da, hasi prozesuarekin hasi, eta uda ingururako edo uda bueltarako eukitea hor definituta erabileraren, eraikinen erabilera, agian dana, ez da, agian ez dugu dana zehatz mehatz, baina erabilera nagusiak bai. Ze garrantzia du oin esan duzunean idoia, ez? Izan behar duela prozesu zabal bat, herritarrek aukera izan behar dute jakiteko, edo esateko zer nahi duten bertan zer erabilera emoteko horri, ez? Ze portzentaian, ze importantzia doko herritarren parte hartzea? Ez bakarrik honetan, orokorrean, zuretzako alkateza moduan, lorrizo baten, ze garrantzia du parte hartzeak gaur egun? Nientzaten zinbesteko kontua da parte hartzea. Ni beti esaten dut, gu alkatetzan gaudelako edo gobernuan gaudelako, nor gara gu herritarren ordez edo ordezkari moduan gaude lanean, baina ordezkaria garelako ez dut uste jakituria guztia daukagunik gu bakarrik erabakitzeko zetara erabili behar da. Nik uste azken herritarrak garela, adibidez aldapeitean kasuan, espazio hori zeinek erabiliko dau, herritarrak izango gara erabiltzen duguna. Geu izan behar gara, udalean gaudenak izan behar gara definitu behar duguna, edo biharko gunean erabilera hori, erekin horretaz gozatuko dabenak erabiliko dabe, danok erabiliar dugu herritar guztia, geu herritarra garelako, herrian bertan bizi direnak, ez da, orduen, niretzat ezinbestekoa da, herritarrak parte hartzea da esatea niri hau gustatuko litzaidake. Gu gara esan behar duguna, nik uste dut ez dela nahikoa, ordezkaria gara, nik uste dut ordezkari izatea zaratago, herritarrek badaukela zerrezan handia, eta segurunik herritar askok edo elkarte eragile askok eukin alda ez ideia zoragarri batzuk, geuri igual ez jakuna bururatu. Eta balioan jarri behar dela guzti hori. Gu saiatzen gaena da egiten dugun guztian, hobeto dut zartua, baina saiatzen gara egiten ditugun proiektu eta gauza guztietan, behintzat parte hartzeko aukera hori izatea herritarrak. Kale bat urbanizatzea hori zen adibidez, Baldez horretik
herritarrekin egoten gara, proiektu erakusten dutzagu, proposamena dau, jasotzen duz proposamenak, ze askotan, guk igual kontutan ez dauzenak eukin, eurek bizi direlako kale horretan, eurek azkenien diez kale horretan bizi direnak da horko errealitatea inor baino beto zautzen dauena, askotan, lortzen duguna da proiektu hori aberastea, eta gero, obra dagoen bitartean be, saiatzen gara, hartu honetan edo informatzen da. Amaieran be, orain gutxi, lengua bukatzar gaude bai, bertako bizilagunekin bilera bat egin genuen, azaltzeko obra bukatzeko zer faltan dan, eta jasotzeko, euren gandik, zeo zer hobetzeko dauen, edo ez, edo gustura dauen, edo ez. Joda, horrela egiten direnean gauzak, prozesuak luzatu egiten dira, baina lortzen duzun emaitza, pasada da, osea, eta nik uste jentia da herritarrak eskertzen da bela. Gustoko jatala herritarrak parte hartza gehiago izatea, bai, onartu da hori galdetu da notunia, jentiak parte hartzen da bendara ez. Jentiak parte hartzen dau? Jentiak parte hartzen dau, baina gertuko kontua danean. Gertuko, adibidez, kale bat danean, herritarrak etortzea, tuz informatzen dira, zeo zer orokorragoa denean, gehiago kostatzen da. Eta hori izin zer da, esperientzia falta agian? Nik uste dut ohitura falta dela, nik uste dut gizartean oraindik ez daukagula parte hartza barneratuta, ez da urte luzez ez dago nolako ohiturarik, herritarrei galdetzeko, herritar honen parte, ez da, herritar gizan daitezela herrigintzaren parte. Osa, etorkizuneko, elorrioen kasuan, etorkizuneko elorrio horren parte, moi da izela iritzia, ez da? Zeuek izango zaret elorriko etorkizuneko parte, jentia ez da egoituta horretara orduan. Oso gertuko kontua danean, gerturatzen dira, orokorragoa danean, kostatzen da. Nik uste pizkanaka bagoazela pausoak emoten. Eta jendia ohitzen da nenean, da ikusten baldin badau, beuren iritziak balio dauela, eure beurrengoan animatuko dira parte hartzen. Da nik uste dut kostatzen dela, baina pizkanaka lortuko dugula. Adibidez, pasadan urtean bakizu gazteekin, gazte diagnostiko bat egin ginun, 12 eta 20 bitartekoekin, eta parte hartzeko aukera auki eben, 400 gazte inguru gazegon ginen. 400 gazte inguru gazegon ginen, suerte auki ginulako 12-16 bitarteko gaztekin ikastetxe guztietara juteko, danak bete den galdetegia, egia esan prozesu asko disfruta honaban, asko. Gazteei ikusten jaken, ostras, behitu, udala etorri da ikastetxera, azaldu dozkue, da eurebe gustora eta parte hartzen. Da gauza batzuk eskatu ebezan, da gaur eguen zuri da. Da urtero etortzen dira, eguen zuri egunean eskolako ikasleak, udaletzera abestera, da zeo zer eskatzera, ez da? Da eskatzen gazteentzat espazioa, da oso zer da, esan zen behitu, aurten asmoa daukagu zeuek eskatu zinuten hor, da gazteentzat espazioa, eta buskantzulu zailean gazteentzat bai, 12 urte inguruko txintzaunak, ez dakizu, ze posik, eskatu ginuna, eskatu, oza, eurek ikusia, ostras, guk esan dakua, jo kontutan eukin dabe, ez da izuz lako ilusinua zeukan aurpegian, gozaba, esan zetuen behitu. Segurunik gazte horiek ikusten badabe, esan dakoa, dana ez dela jasoko, esan dutzen, dana ezin daiteke, dana ezin eskoa da, udal baliabidea be mugatuak dira. Baina ikusten badabe, parte hartzen da benien udalak kontutan daukezela, etorkizunean be, tokatzen jakenean, parte hartuko dabe. Da oin 12 urte daukena, igual, biharko egunien 16 daukezenien, ogotapiku urte daukezenien, segurunik parte hartze prozesu dauzenien gehiago hartuko dau. Ez dakit, ni behitzat, nik baiet horretaz sinisten doa, nik uste dut izango dela. Baina bai, gaur egun egia esan, oraindik ere asko kostatzen da. Asko kostatzen da. Baina gaztetik, egia esan da, gaztetik ohitura hori hartzen baldin bada, imaginatzen dut ez dela erraza, bakoitzak bere ideiak ikiko da, bere proiektuak, eta hori esok esan duzu moduan, udaletxe bakoitzak bere baliabide ditu, eta eguel, ez da, egiteko aukerarik ez da egongo, baina, bueno, baliteke. Kasu honetan, hori, urrengo proiektuarekin lotu dugu, buskantzeko proiektuarekin izuzen ere, pasaban egin dela egun batzuk eta bileran egon ginenean, aipatu zenuen zelan gazte plan hori egin zen, eta hor proiektu horren barne, bai, batzuk behintzat, beste batzuk nik galditu nizun, ia beste parke baten inguruan, baina, bueno, ez da aukerarik, baina hor bai egongo da skate egiteko gune bat, beste leku batzuk bai egongo dira, reservatuta daude, eta, bueno, ja proiektu horrekin sartuko gara. Hori izango da proiektu handiena daukana Elorriok. Ez dakit hiru aldetik izango bandala ez, agian erakuntzak eta gero denbora baldin badaukagu aipatuko dugu zelan den daukazuen buruan eta egin behar duzuen
zuen aldagelak, Rubiko aldagelak eta guzti hori, baina hori diot, ez dakit aurrekontu moduan, diru aldetik, baina jenteak edo esparru, zabaldu behar den esparru moduan Elorrizoko biztanlentzako proiekturik handiena izango litzateke buskantzekoa? Egia esan, arrazoi daukazuz, askotan ipintzen duzuz, diru kopura moten dau, diru kopura ondia danean, da laletze da, igual diru kopuru txiki daukana ez jako horregen garrantzia moten da. Aldagelena, ez dakite aurrekontua 6.000 euro da, bai. Bian nik betizetot, askotan gauza txiki horiek askotan herritarrantza diesela bestelako dirutza balio da, baina askoz garrantzitsu hau, ezta. Da kasu honetan buskantzuz toda proiektu bat... Hor da, ikusten da, gara hor terrenoak eta hori da lursaia, ez dakit metro karratu asko ditugu horatzeko partean legoke edo dago. Bai, hortze dago. Eta aukera hori da zabaldu alizateko hemendik Epe laburrean aurte saltzea gura dugu. Egia esan, lursai hori urtietan, azkenengo 3 urtetan edo itzita egon da. Egon gara, bilenan esan ginen, azkenien zabaltzea gure izen dugu hasieratik, baina gure ginen pixkat dana enkajatzea, ezta? Honegaz batera urten Tolotorrekaren berbiderak eta egin dugu, orain gutxi uragaz hitzarmena sinatu dugu, uragaz hitzarmena sinatu dugu, 1.200.000 euro inguru jarriko daugurak Tolotorrekaren berbiderak eta horretan, da horrek behera gina dauka buskantz lursai horretan. Orden gure ginen ezan bestelako gauza horiek bideratu eta ja behin hori bideratuta ikuspegi orokor horretan buskantz lursai horri ekitea. Azkenean askota esaten dugu. Gauzak egiten dira ondoren datozen proiektua kontutan ukin bari da. Azkenean lursai bat zabaltzea jakinda epe laburrean bestelako obra batzuk egin behar direla uste ginen merezia bala pixkatitzaron eta ja bestelako guztia bideratuta eta plano bat daukasunean ja buskantz lursaiari ekitea. Ja momentu heldu da, ja inguruko esparru guztia bakigu zelan geratuko dan eta aurten ekingo diogu buskantz lursaiari zabaltzari. Eta egia zen oso pozik gauz, azkenin hori izango da Elorrion berdegune asko daukagula horrela, ezta, berdegunea dago. Baina hori izango da, kasko historiko ondoan egongo dan berdegune bat. Daguk hasieratik argi geneukan, berdegune moduan mantendu behar zala. Ez zala izango hormigoiz betetzeko esparru bat, ezta, berdegune bat gure ginula. Eta esan ginen zolan egin aldo, gaur gabiz lanian, bere gunean begin zan parte hartze prozesua, beguraldi oso txarraia ban, zabaldu ginu zan zelai hori, zabaldu ginu lursai hori. Egun horretan bebai oso beguraldi kaskarra, hemen hori normala izaten da, zuri asko eta baina egun horretan bebai. Egin parte hartze prozesua, ate ireki batzu jendeak ezagutzeko, esan parte hartu asko, baina bertan bai ikusten esan, guazen mantentzera berdegune hori kasko historikoan. Orduan, hor asmoa daukaguna da, berdegune moduan zabaltzea, eremu horretan eszenatoki moduko bat jartzea, holan bajutsua, egurrezkoa, edo musikaire, edo eta ekitaldiak, antzerkia... Udako kontzertuetarako, edo Elorren azkenien kulturalki hori esan aukeran iz dauz eta ekitaldi asko egiten dira. Orduan, oso eremu politza da, bolako eszenatoki txikitxo bat egiteko, gero gazteen zabe bai txintzaunak, 12 urte bitarteko hientzat, skate parka, zuk esaten dozuna, urten izango da, hasiera baten gustatuko litzeuke uda ingururako berdegune hori zabaltzea eszenatokiarekin, eta hori urtean zehar jabein irekita dagoela, gazteekin, enaiz eta euregia aldez aurretik esan dozkuen zetxintzaun mota gure da bezan, gure duguna da, egin aurretik, berai alternatiba desberdinak planteatu eurek esateko behitu, honek elementu hauekin ere gura dugu. Eta gero skatepark baina skateparka da 2019 urtera begira. Ze gaztei esainaken, etxien umi esatotzen moduen, hau gurot, hau posible da, baina urte batean ezin da da, norden. Izan zeuek, honen egingarri diren hauetatik, eurek hainbat gauza zebesan da, esan ginen udalien behitu. Bodalenan, dokouz baliabide mugatuak, baina honek egingarri ikusten dugu. Zerrenda hauetatik, zeuek lehentasuna markatu. Eta hori markatu eben, bakoitzak, beretzat, zein izango zen aurten egiteko, daton urtean, dorrengoan. Eta, skateparka gaitu zen atzeratzu hau, behin duguna, aurten egingo dugu, txintzaunen espazio hori eta gaztientzat gunea landu, eta 2019an skateparka egingo dugu. Proiektuan ja, redaktatzen dabiz, da ja jasota dago, Proiektua egin dago ja? Proiektua redaktatzen dabiz, ja. Redaktatzen dabiz, orduan. Proiektua redaktatzeak orduan kontutan eukingo da, baina datorn urtean egingo da, eta skateparka horbe buelta batzuk emotea gure dutzagu, azkenean skatepark mota asko egon daitezke, parkean integratzen direna, elementu urbanoekin, horri bueltatzu bat emotea gure dutzagu, eta nik uste dut zertzukuna politza urtengo dela.
Bai, Elorrizko jendearentzat oso politi izango da, Eta gune gero- bat, holan gune bat eukitzea erdian. Eta beste gauzat oso interesgarria da, nik uste zoragarri salarrintzaile da, erreka kaletik kasko historikotik berdegun horretara egurrezko pasarela bat lortza. Ez da, uragaz lanean gabiltza, zen nik uste tolakotan instituzioen arteko elkarlan ezinbesteko daudalean, da, bueno, uragaz lanean gabiltza, ea posibleen kasko historikotik berdegun horretara be egurrezko pasarelatzo bat, da, pentsa, zu erreka kaletik zoia zela, eta aukera daukazula pasela baten bitartez, olako parke urbano batera pasatzeko, ez da, hori zoragarria izango. Horrekin lotuta hitz egin genuena, Errebonbillo kalea ere peatonalizatu egiten dela, ez? Baita ere, horrekin lotuta dagoen proiektu guztia, ez? Azkenean proiektu global hori, Tolotoko berbideraketa hori egin ondoren... Zelan dijo este lanak eta? Proiektuko Tolotoko berbideraketa, proiektua guztiz bukatzen ari gara, ura ja lantzen dabil, urak eman behar diolako horri adostasuna, eta ea urte amaieran posible litzatekeen ja, asmoa zan urte amaieran ja obrekin hasteko. Eta hori hasten garenean ja, Errebonbillo horiekin gotzaguz. Errebonbillo kaleko urbanizazio egiterako orduan tailerrak egin genituen, parte hartze tailerra, bertako bizilagunak eta herritarrak esateko zer gure da ben, ezta, kale horretan da. Gehienak ez ebena esan, oinezkoentzat lehentasuna duken kale bat izatea. Azkenean kasko historiko guztia, plaza Errebonbillo eta moduan badana errematatzea. Kasko historiko guztia behitan jarretik hasita ia batzokira heldu artean guzti hori ja oinezkoentzat lehentasunaz eta kasko historikoa balioan jartzeko. Eta gaur egun errealitatea da Errebonbillo kaletik ibilgailu mordoa ibiltzen direla. Orduan esaten ginen, urbanizazio berri ekin behar dutzagu ja badakigunean gaur egun hor kotxe asko pasatzen direla, oinezko lehentasuna mototzan kale bat egitea, gero horrek dakarren arazoekin ibilgailuekin, zegin, merezi dago hitz egitea, Tolotoko berbideraketa egin, eta ja Tolotoko berbideraketa egiten dugunean, ugarteko biala egiteko aukera zabaltzen jak, orduan ja daukagu kotzeak nondik pasatu, eta orduan ja Errebonbillo kalea egin dezakegu oinezkoentzat, eta orduan ja kasko historikoa geratuko zen, pentsa da oinezkoentzat, buskantz lursaia berdegunea, nik uste dut benetan dinote, elorriok irabazi dagoela mordua. Publizitatera joango gara, baina minutu pare bat, eta berehala gatoz, gogoratu gaur gauzela Idoia Buruagaz, bera da Elorrizoko alkatesa, eta berarekin gaude proiektu eta hitz egiten, eta pizkatxo bat Elorrizoko aktualitatea hitz egiten. Hor, berehala gatoz.